Gernika Lumoko Berbalagunek antolatzen duen otsaileko ezetz jakin lehiaketa Loli Castrok irabazi du. Saria Iruzaku jatetxean bi lagunentzako afaria izan da. Loli Castro izen da 15 galderak asmatu da bezaren artetik irabazlie, eta gero parte hartzaile guztien artean 20 euroko bono bat sosketatzen dugu, eta hori Amaia Gerekizek eskuratu dugu. Ibai Urrutiak Gernika Lumoko Berbalaguneko arduradunak azpimarratu duen moduan, aurten parte hartzaileen kopuruan igoera igarri dute. Urte honetan 2024en gorazko joeri eukideu ezetz jakin lehiaketa honek. Hasi ginen 60 gitxigaz, parte hartzailegaz, da azkeneko bi hilietan 80 gora eukidoguz. Hilabete honetan 86 parte hartzaile eukidoguz guztire, eta onlinekoa bai hasi da, gero eta jente gehiago eta hasi da betetzen galdetegi online bidez, internet bidez.